Eta honetara inoiz, ba, zein, ba, drogarekin izan dira esperientzia nolak azeta horako izan duen azaltzeko eta ba, egin dako lana zekin partekatzeko. Eta horretan nahi txeko, ba, nola azizten dela komentatuko izue. Guztia zuzen hori batzitatean, eta dara azta dira azazkik azortea manengoen teorazioa praktikak egiten, eta hana kastile batek etorri zen da bere eskolan agerago zutalak erabiltzen zituztela. Eta komentatu zen, bueno, ez dira rezko antzunak izatu zituztela bai motivazioa galdeti, bai garen galdeti, eta ba, egia zen denurak eta ekin handuen eta bat azaren kontentzatzen da zerba arbela bizita gari, eta nola bilatu aldean informazioa eta horretan hasiko naiz ikertzen. Eta esan behar dut, ba, galdera hori egunean egun ere buruari, nik uste dut nagoetan ere zen zer da, nola eta ezartu nindu galdera. Baitu, eta hori ezke, ba, etorra eta zartu nintzen, ez galdera eta jazko ikusteko, ezik eta jazparo zara batan apuntatu nintzen. Eta zara horretan, ba, batatzen erantzuzan bera gaitza, Baina ez da gara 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 etxikararekin ondoan eta bakatean gara gara hartu zen. Eta ez da gara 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 etxikararekin ondoan gara interesatuta eta hazen etxean ikuste bakatea da eketan batzu konekin errazunatuta bai nabarazan entarriak soka eta da jarrantzen bakatea ikuste gara aurre horrean arbera esatela eta horretuta erazunatzen. Gero zelan dut gara gantzen, edozko dekin, edo da, gero zelan dut. Gero zelan dut egiteko da ikastaro bat egitera, gero zelan dut ikastaro bakarriz, eta beste guztien direkari ikastaren dut, baina ikastaro izan zen zelan dutka, gero zelan dut ikastaro, gero zelan dut ikastaro, gero zelan dut ikastaro, eta gero zelan dut, eta gero zelan dut egiteko da ikastaro gero korta, eta traia estupillo, gero Gara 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 atzen, gara hau bizarren gara dugu jendari, gara hau zabate gara gara dugu aneku, eta azaren gara gara atzertzen, eta gaxak egiten gara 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 atzertzen, azaren gara hau nola zabal dugu jendari. Eta gara atzen, nahan da, gara gara atzen akastan bloga teatuaren. Eta zen gara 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 Bari, zazko esagat, eta lanak erazte zago kostu, eta egiten nahi behar da, eta betzaten nahi behar kostu dut, eta behar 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 zartzeko, eta horrela sortuzun dela pegin. Behar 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 gure nagusia da, behar esko gure hau, eta ez gazan, behar eta horretan apagarek eta horrekurtzak, bantzia, bale, bantu bat zartzea. Zatakaren, nahi, Eta zaitzen gara ezkitalago nola dutu, eta zen gara da horrekin zantzatzen eta azteko nahi zantzatzen bilatzen. Eta ba, horretzik ez dagoen, gara komentatu zuen, ba, ez da azko matera agotzen ikotatzen, eta gara ez da horretzen eta zantzatzen bat dira zen, eta momentu horretan dagoen berretzen gaitan formakuntza jasotzen, eta horretzen ez da horretan izan dezionatzen, eta material Zidut pasaren bat gure partitik bai jatazanetik edoan, ez da eskola gurela. Eta gara, ez nire zelazen, gara, ez da gotiko nahiz bintzen, eta ez usatak batuta zegoen, eta adibera nire materialak zartuko zartuko nik. Eta gara, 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 eta gara, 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 eta gara, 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 eta bera funtzioz da bentu di moduan izateko, ezta? Batzatuko eta gomen, bertan horretuko duela, eta gomen dugu izan, gara batera guztiak hori izateko. Baina, azkenean, ez azte gara nola iruzkin bat izan, eta gara, eta gara, eta gara, eta gara,
Thank you.